hemen sartzei jau. Hemen sartzei ardi danak, eta joango trapalda hartatik ilotzeia, da da gesteko makina. Hemen bestalde honetan da ona. Ardik, behak bultzet jo tapa honi, eta hor engantzatzea. Urrunak honi, eta urrunak, amabi ardi zartzeanen, eta hauekin 6 betonera. Hauek, bitimutoretan sartzen zaizko, eta honek gesteko. Ez ni hona dator, hemengo tanga honetara. Eta honek ez ni goztuik jau, oain 3 gradotan dau, baina 4 gradun artean otea. Eta gero, amendik, bi honetik behin, ez ni botatze dau gaztategira, barruan. Oain egiten, 3 gazta mota. Baina jo, betiko geure gazta hori, igia zabal, entre comillas. Jo, oso irati tankeakoa, ere, entre comillas. Eta gero, gazta ordinea da. Eta gazta ordena urtengo esperimentu da, eta lehenengo batzuk oso ondo atea zean, beste batzuk guain ez dian honak atea. Eta hor gaude, oin proba ere joiken, ikasten. Hemen ja hotze jo. Baina, sartu. Lasai. Eta hori, hau da gure goiko gazta, betikoa. Gio oso iratunak dira haiek, eta ordeina dira hor plastiko kietaren hor.